Abuztuaren 23tik 30 BBK Artearen Ibilbidearen bigarren erakusketa ibiltaria dago ikusgai Plentziako Astillero plazan. Erakusketak publikoari hurbiltzen dizkio museoko bildumako 36 artelanen kalitate handiko reprodukzioak. Aire librean jarriak arte divulgazioko programa honetarako bereziki diseinaturiko gailu batean. Margolanak, eskulturak, marrazkiak, garabatuak, argazkiak eta bideo sorkuntzak literaturan inspiratutako formatu berezi batean aurkezten dira, ikuspegi berriak eskainiz. Ibilbidea Ondarroan hasi zen, ekainaren 28tik urriaren 4 arte luzatuko dena. 14 herri bisitatuz. Lekeitio, Ea, Elantxobe, Mundaka, Bermeo, Bakio, Armintza edo Lemoniz, Plentzia, Getxo, Portugalete, Santurtzi, Zierbana eta Muskiz. Del 23 al 30 de agosto, la Plaza Astillero de Plencia acoge la exposición itinerante La Ruta del Arte BBK 2. La exposición acerca al público las reproducciones de gran calidad de 36 obras de la colección del museo, dispuestas al aire libre, en un dispositivo especialmente diseñado para este programa de divulgación artística. Se presentan pinturas, esculturas, dibujos, grabados, fotografías y vídeos en un formato inspirado en la literatura, ofreciendo nuevas perspectivas. El recorrido comenzó en Ondarroa y se prolongará del 28 de junio al 4 de octubre, visitando 14 localidades: Lekeitio, Ea, Elantxobe, Mundaka, Bermeo, Bakio, Armintza o Lemoniz, Plentzia, Getxo, Portugalete, Santurtzi, Zierbana y Muskiz.